urtero elkartzea emakume asko eta egun hau aprobetxatzen dugu elkarrekin kontuket esateko. Eta gero, aurten da berezia proiektu argia presentatuko deulako. Da pixkat, oain arte ditugun lanak, pentsatu gendun lehen urten ondo zola pixka reflejatzia numaitian. Eta ertentzun proiektu argia, izena jarri genuen argia, emakume bizdira berezia dakaulako urtero iten deu lan batzuk. Eta lan horien ditugu aurre eman proiektu honen bitartez. Emakumea beti izan da zutarri handi bat baserri eta landa eremuan, baina askotan beraien lana izkutuan bezala eraman da. Azken urte hauetan beraien presentziaren nabarmentzen ari da, beraien figura, eta lehen zan da bezala aldarrikapen bada eta oso beharrezkoa. Arrantza mailan eta baserritar mailan emakumeak beti izan du geha lan aite deunak eta ez gehanak inun ikusten. Ez egin nuna hainbeste eskatu behar bada ez genuke lortuko. Baina oain pixkanaka egea, beste aulki txikitatik aulki handigo eta hilo geha eta posturak ere hobiagoak dira. Nire ustez landa eremuko emakumeen eskubideen alde pauso sendoak eman dira azken urteotan eta orain pauso bat gehiago emateko beharrean gaude. Emakumeak ikustarazi eta hauek gizartean presentzia eta pisu handiagoa izatea da dugun edo duzuen erronka handienetako bat. Zorionak landa eremuko emakume guztiei gaur zuen eguna da eta